Aitak sendagilearengana eraman zuen egun batean Mentxu aurra. Burutik kendu ezindako pentsamendu beltzak zituen umeak. Indartzeko jarabe bat errezetatu zion medikuak. Jarabe hura hartzearekin batera, betikoari eutsi zion Mentxuk. Marrazteari, pintatzeari. Familia liberal eta kultu bateko alaba izaki, etxekoa zuten Gaspar Montes Iturriozen estudiora joaten zen sarri. Huraxe izan zuen lehenengo maisua. Amairu urterekin Parisa joan zen, Ozenfant pintorearen akademiara, eta han batzuetan Fernan Leyerrekin egin zuen topo. Matiseren pintura zuen gogoko Mentxu Galek orduan, haren pinturaren bizipozak eta hurbiltasunak zuen erakartzen. Gauza gutxirekin asko adierazteak liluratzen zuen. 1931 ingurukoa da Gaingainean izeneko margoa. Hauxe da gordetzen den Mentxuren kuadrorik zaharrena. Haurtzaroa eta nerabezaroa etxe honexetan ezagutu zituen Mentxuk. Ondoren, San Fernando eskolan matrikulatu zen Madrilen. Han ezagutuko zituen gerora Madrilgo eskola deitu izan denaren bere kideak. Agustin Redondela, Luis García Ochoa, Álvaro Delgado, Francisco San José eta Cirilo Martínez Novillo. Baina 1936 urtean neskatxoaren pentsamendu beltzak egia bihurtu ziren. Ies egin zuen orduan familia osoak, lehenik Biarritza eta gero Pabera. Ordukoa da Retrato de mi hermana Mercedes izeneko maisulana. Eta berriro Irun eta Madrilera, maisu eta lagunen artean izen handiak. Aurelio Arteta, Daniel Vázquez Díaz, Cosillo, Caneja, Zabaleta, Llorens Artigas eta Benjamín Palencia, batez ere Benjamín Palencia. Haren bidetik La Vendimia. Irunen etzen oso ohikoa Mentxuren lana. Hara hor pintatzeari emandako senyorita bat esaten omen zuten. Espainian ere, abstrakzioaren eta figurazioaren arteko lehia, abstrakzioak irabazi eta bazterrekotzat hartu izan zen Mentxu Gal eta Madrilgo eskolakoen lana. Alabaina, bereari eutsi zion Mentxuk. Bere pintatzeko era antiakademikoa zen, zeharo bizia, naturagandik hurbilekoa. Paisaian, bodegoietan, fobismo berri moduko bat lantzen zuen. Kontua figurazio berritzaile bat proposatzea izan zen, eta 1959an etorri zen saria. Sari nazionala. Egindako bidea etzela erratua alegia. Lehenengo emakumea izan zen sari hori jasotzen. Ella destacaría su pasión, su capacidad de trabajo, su amor a lo que está haciendo al arte. Yo digo como anécdota, Mentxu ha estado durante 20 años viniendo a Remelluri en La Rioja a pintar las vendimias. Y yo recuerdo que había que ir a las 4 o 5 de la tarde a buscarle por el campo porque no ni comía. Estaba allí inmersa allí entre los vendimiadores haciendo la pintura. Hay otras que son muy figurativas, más dibujantes como yo, pero es verdad que ella ha tenido siempre esa estampa de mujer libre, ¿no? Y fuerte, poderosa, pintando a una tremenda velocidad, es decir, con capacidad de resolver las cosas en poco tiempo, ¿no? Yo entro dentro del cuadro, yo soy también participante. Yo dentro de mi trabajo
yo cuando ya me lanzo ya estoy como una loca dentro del paisaje también yo. Si yo pudiera pintarme me encantaría. Mentxugal gure pintore handienetakoa bilakatu da. Haren irmotasuna eta koherentzia ez dira sarri aurkitzen besteengan. Figurazioari eutsi dio beti eta abstrakzio erabili duenetan errepresentatzen denaren mesedetan izan da. Hondartzak, mendiak, baserriak, paisaia bere argitan. Bidasoako ibai eta bazterrak... Paisaia ikusi eta entzun egiten du Mentxuk bere lanean. Sentitu lehenik, gero etortzen da lana. Mentxuk marra harin batzuk eginez, paisaia barneratzen du lehenik oihalean. Gero puntu batzuk zertzelatu eta erakutsiko dio margoari non egon behar duen eta nolakoa behar duen izan. Yo creo que no podría ser más que pintora, creo yo. Hombre, yo tenía unas fantasías, quería ser bailarina. Me hubiera gustado ser bailarina, pero yo creo que de verdad seriamente pintora. Seriamente pintora. Es lo que volvería a hacer, seguro.